Kaixo guztioi eta ongi etorri gure bigarren denboraldira. Bigarren denboraldi. Ez dugu ongi. Errepikatuko dugu berriro. Ongi etorri. Bigarren denboraldia. Ikusten duzuen. Ez dugu entzaiatu gaur ere. Lehenengo denboraldiaren freskotasun hori jarraitzeko. Bai, etenaldi bat izan dugu eta gauzak berritu egin behar dira. Etenaldi bat, Bai, egin izan dugu etenaldi bat. Zer dela eta? Gauza serioak gertatu dira. Bai. Ostra. Komentatu behar dizuegu. Azkenengo kapituloan, lehenengo denboraldiko azkenengo kapituloan. Bani agian, esan behar ziren gauza batzuk esan dituen, edo ez. Baina, Peio Reparazek burofax bat diadi digu. Eta gure abokatuarekin hitz egin behar izan dugu. Eta oraindik ez da etorri ona, baina etorri beharko da, ez? Hemen bakarrik Barakaldo jendea sartzen za. Ez du zanbeatuko Peio? Barakaldokoa ez bada ez. Bueno. Nik gutxienez. Baina eta in love con esta casa. Nor gonbidatuko zenok orduan. Segure lehenengo atal denboraldien izango duen bakarrik gonbidatu bakarra. Bai. Baina nahi ditugu jende gehiago. Voy a barrer pa casa. Nik endikala haine, Iderzen Arrotza baitea, Davindan Clares eta olako jendea gonbidatuko nuke. Gutxienez gure kultura eta gure herriaren gatik zeo zer egin dutenak. Eta ez nor gonbidatuko zenuken. Bakizuen orden guazenen egon zen bat. Baina Iker, bai, Barakaldokoa da. Iker Villa. Iker Villa, bai. Iker Villa. Biltzo da. @biltzo. Hori. Instagram. Bai. Bueno, hori ere gauzak kontatuko ditu. Edo kontatuko ditu. Ez dute ezagutzen. Kontatzeko esango dutu seguro. Eta bestelago tiratuko dugu. Beti. Pintxoarekin. Aizu, gauza bat. Ze. Denboraldi berria eta mailak garbi ditu. Bai, utxik esango kendu dugu dena kendu dugu. Renovazio. Utxik. Aire berriak behar ditugu. Bueno, utxik. Ai. Azaltu aldi zergatik dauzkasun, ez dugu markarik esango. Bueno. Gauza biribil txiki horiek. Horiek. Jan nahi dudalako, bale? Ez duzu bazkaldu? Ez duzu bazkaldu? Ez. Kopiatu nau. Ez duzu bazkaldu? Ni bai. Ez duzu zera oskatu. Ez duzu bazkaldu? Nik bai bazkaldu dut. Bai. Gutxi baina bai. Bueno, zentratuko gara. Bigarren denboraldia. Hitz egin dugu, ea gonbidatuak nahi ditugula, bai, ez, baina zer espero duzu bigarren denboraldi honetaz? Gutxienez lehenengoa bezain divertigarria egian ez dugu esango, baina entretenigarria izatea. Divertigarria ez dakiz, kendu dizkigute pelotak. Ja. Sumatzen duzu, baretasuna orain, ja, no hay zozobras. Ez. Eta nola lortuko dugu udarako hankak eta ipurdia potente izatea pelotarik gabe. Hori ez gustatu niri. Etxean gauzak egin genuen ejercicio pasibo. Bai. Ejercicio pasibo. Bueno, etxean egin barko dugu. Bai. Bueno, esaten dute baita bigarren denboraldien inguruan, bigarren parteak ez direlak lehenengoak bezain onak. Uste duzu hori egia dela? Batzutan bai, batzutan ez. Ere esaten da que a la tercera va la vencida. Orduan igual bigarrena da el tramite eta gero jaltzen zara hirugarrenera. Hirugarren denboraldia gian, ez dakit. Ez dugu hasi bigarrena eta hirugarrenean pentsatzen. Ni badaukat enrollito bat bigarren parteekin filmekin, adibidez. Bai. Ze uste dut orain gaur egun remake edo bigarren parte asko egiten direla. Batez ere, estatu batuetako animazio konpainia batek egiten ditu batez ere. Baina, zuek badaukazue bigarren filme bat lehenengoa baino gehiago gustatu zaizuena. Oso ona. Nik ez, baina jendeari entzun diot, umen gauzatxo bat izango da edo agian ez dakit, baina Zootropolis, ez dakit ezagutzen. Nik ikusi dut, bigarrena. Esaten dute, bigarrena lehenengoa baino hobeagoa dela. Nik ez dut ikusi. Baina jendeako dizekin du. Cineforum, egin behar dugu? Egin beharko. Cineforum, ongi etorri, birekipo ikasako Cineforumera gaur. Honean jo geizten gara. Jabirekin eta ireterekin gaude, bigarren filmen inguruan, ez? Zer dakartzate, zer aire berri. Nik usi dute, bigarrena. Nik egia da ez naizela oso filmazalea. Orduan ez ditut film asko ikusi. Kanpora. Nik hori ez dut ikusi ere ez, eta... Baina bigarren filmerik daukazu lehenengoa baino gehiago gustatzen zaizuna? Ez, ikusten dituan pelikula guztiak bakarrik dira bakarrak orduan. Nahi frankizia. Ni badaukat, eta ez dakit ados zaudeten, unpopular opinion agian. Niretzako, Shrek 2 lehenengoa baino askoz hobeagoa da.
Hortik esaten dute baietz, kanpokoek. Adan, piñan Ez dut ikusi. baiet esaten digute. Ez duzu ikusi kanpora zeuk ere. Bueno, ongi etorri biriki podcastera, ni bakarrik egongo naiz, gaurko atalean, ze ez duzu ikusi rugby? Ez duzu ikusi rugby? Ez da lehenengoa ere ez. Eta ikusi badut ez naiz akord, eske lehenengoa zertaz zigoan. Eski... Bueno, eta berdean nire kolore favoritoa da, baina ez dut ikusi hasi. Ez duzu Ez ikusi? iruz lau. Zergatik. Lau ditu ez da? Oso gazteak zaretelako, ala ez daukazorako interesik pelikulan. Ai, que falta de respeto. Ez Ez? dakit, ez broma da. Ez dakit. Bueno, begi, ikusi hor baldin baduzue, erreken pelikula bat, bigarrenera joan, Vale. zuzenean. Vale. Vale. Zuzenean. Pero bigarrena azkenerako utzi. Ez bigarrena, ez konklusiva en sí misma. Vale. Ez dago Vale. zertan ikusi Ados. behar lehenen, bueno, baina, ja, bigarrena. Vale. Niretzako pelikularik onena da, errekena. Urrengo kapitulorako, etxeko lanak ekarri. Ikusi eta komentatzen dugu, Venga. Cineforuma. Gero, bigarren parteak. Zuek, eta orain jarriko gara pizkat serio eta filosofiko, bigarren aukerak eskaintzen dituzuen? Ba, depende. Depende. Depende zer. De que depende. Ba, situazioa. Egoera, ez dakit. Nik normalean bai. Eskaintzen dituzu bigarren aukerak. Bai, Beti. bai pertsonei eta bai orokorrean nire buruari eta bai. Batzuetan inkluso hirugarrenak. Baina, normalean bai. Ere badago jendeak que tiene pase bip eta egiten du nahi duena. Baina hori zuek ez dituzulako linbiderik jartzen. Hori seguro eski baina badago. Osa, bigarren aukerak eskaintzen dituzuen. Niri kosta egiten zait, bigarren aukerak eskaintzea. Adibidez, laguntasunean, osa, lagunen kontuetan, niri min asko egiten badidate, kostatzen zaite. Claro, gauza- Bigarren Egoerak aukera, eta egoerak bai. daude ere, bai. bigarren aukera bat ematea. Nik agian lehenengo txoke edo lehenengo justu gatazka horretan agian guztiz mozten dut, baina agian 2 hilabete diru pasatzen direnean ni naiz berriro idazten diona edo berriro hildoa edo ariari holan korapilatxo bat Mhm. egiten diona. Osa, bai, zuk sinitzen duzu bigarren aukeretan, bai. Zuk baitan? Bai, azkenean, igual, lehenengo aldia izan da, txartatera da, edo zer gertatu da, baina berriz konpondu alda, ez? Orduan, bigarren aukeren alde nago, bai. Eta maitasunean, bigarren aukerarik. Heartbroken, Depende. after the heartbroken. Pues bueno, Do you believe in life after love? Txerrak esaten zuen moduan? Txer bai, ez? Ein? ¿Ez dakizu nor den txer? Ez. Esto es un despropósito, yo me quiero morir, eh? Ez dakizu nor den txer? Txer abeslaria? ez. A ber, holan izten. Believe, strong enough, ez? Kiba. Soy un puto viejo en Datorren astean kanak aterako zaizkizu. Ja. Ja tokatzen zait. Hombre. Baztertuko naute podcast honetatik. Ja, ez naiz gaztea. Adin limitean zaude. Ostras, benetan, Ez dakit zenbat urte dituzu. zenbat botatzen dizkidazu. Soy bueno o digo lo que pienso? Zuk uste duzuna? 25. Oh, eskerrik asko. Zeu? Oitala hortik ere... Ostras! Aterako naiz hemendik. Pleteriko, 27 dauzkat. Ostia. Ostras. Baina bai, nik pentsatzen nuen 25 gira zai hortik. Ondo, eskerrik asko. Baina ez dakizu orden txer. Ez dakit. Mesedez, etxean komentatu txer baldin badakizuen orden, osea, ezin naiz hemen bakarrik geratu. Zareten nire aliatu bakarrak. Bueno, ez dakit galdu dut. Maitasunaren kontua, esaten Bai. nuelako txerrena bestia de Do you believe in life after love? López traducir. Ez, astu, ea maitasunean Vale. bigarren aukerarik ematen dituzuena da ez. Ba, a ber, beti nik maitasun edo laguntasunean bigarren aukera nik egoera ikusi behar dut. Egoera ikusitagian maitasunean maitasuna berriz hori muin hori ikustea ba agian Eman izan Ez. dituzu? ez.
Ez delako suertatu, gaur egunen arte ez. Nik ere ez, baina nik uste dut ez nukela emango, ez? Igual, zer oso grabea pasatu bada edo ez dakit, oso txarte egon bazara, nik ez nuke emango, ez? Buah, Eta zuk, emango zenituzke. nik ni beti izaten dut, nire gaur egungo bikotearekin esan nion hasiera batean. Zeozer rengatik bukatzen baldin badugu, txas, kanpora. Ez dut Ai. ez da lagun moduan mantendu nahi. Ez. Ez. Ez dituzu zure bikoteak lagun bezala mantentzen. Mandragora baten moduan, hartu eta kanpora, lo estirpo de raíz. A tomar por fly. Orduan kontuz nirekin. Bueno, ba... Ez. Egiten dut, No os acerquéis. oso hartu saltzen ari naiz. Oso txarto! Oso txarto, es una persona inalcanzable. Vamos. Ez. Kostatzen zait, min egin badiate, ostras, eta pizka bat, tengo mucho ego, batzutan. Batzutan bai, Nik ere batzutan... baina horrek ere salbatu nago askotan. Así que... Bizitzan ezin gara ez uso, ez 8 izan, ezin gara. Porque no, o nos comen o comemos a todo el mundo. Euskaltzen dira. Harrera herria. Ez, kostatzen zait benetan, bigarren aukerak ematea. Baina, bueno, espero dut eman beharriz izatea. Horrek esan nahi du ondo joan dela dena. Espero. Baina guri eman digute bigarren aukera bat. Eta hemen gaude. Zergatik, txarte egin dugulako lehenengoa, ala ondo egin dugulako lehenengoa. Oso ondo esango nuke. Bai, Oso ondo. gogoratzeko zerbait lehenengo denboralitik, zure parterik gogokoen. Gogoratzeko edo ospatzeko ez dutela pizza maderikatu hori ekarri. Gogoratzen, Azkenean. hasierako Pizza piña. kapituloan Garazik Horroroso. defendatzen zuela. Eta horregatik ez datu Garazi. Horregatik ez dago, Aserratu egin da. edo bota dugu. Segur ez ditugu hemen Bueno, horrelako pizzarik. Ez zaude ados pizza. Bapelde bat ere ez. Osea, zure momenturik gogokoena izan da, pizza hori ona etorri ez izana. Bai. Ondo. Ondo. Harto. Eta zeu biraide, gogoratzeko zerbait lehenengo denboralitik. gogoratzen zarete, oso ongi pasatu nuen, Abei sartu zenean ondarruko jendearekin, euskararen inguruan eta hori. Bueno, ez zen sartu badei, Bueno. ni sartu nion arazo batean. Baina behin. Como no? Como no? Ez dugu jaso mesurik. Ondarruko jendeak, Ez dugu Ez dugu jaso burofaxik. burofax. Ez dugu jaso. Bueno, eta peyorena esan behar dugu gezurra dela. Bai, broma da. Bai, osea, broma da. Ze jendea oso kredula da. Eta ez. Batzuk. Eta ni askotan esate ditut gauzak, eta gero sinisten dituzue, eta gero kaletik gelditu nau jendeak, eta hori zen beharra daukat. Bai, benetan. Eta hau ez da koina. Alde baterik zoriontzeko euskarrak emateko egiten dugun Bai. edukiaren inguruan, baina esan didate baita gogoratzen zarete, gogoratzeko daukat. Lehenengo kapituluetan hitzen genuela gazteriaren inguruan, Bai. eta ni komendatu nuela gazte baskarietan basegola jendea joaten zela eta ez zela hain gaztea. Bai, eta deik esan zen beste gauzatxo bat bai. Gelditu naute galdetzeko ea norden jende hori. Informazioa nahi duten, eta ez dute esango. Prezio batengatik agian bai. Bizun bat bialtzen Baina prezioa. Bizun bat bialtzen erazue, bai. Iruko multiploa. Hainbeste. zenbat zeroa. Edo asmatzen ditut izanak, eta jazta. También. Eta jazta. Hori izango litzateke, ez nire momenturik gogokoena. Niri gustatu zitzaidan, eta komentatu dugu, gonbidatuena, gustatu zitzaidan etortzen horbait, beste aire desberdin bat emateko. Ondo nago zeuekin, Ze ematen du, ematen du nagoela gaizki, baina... Baina aire freskoak beti. Bai, aldaketa, dinamika desberdinak. Sartuko zenukete dinamika desberdinen bat aurten, gaurko aurtengo denboraldian. Nik agian desberdinak ez, baina bai gehiago, esan duzuna gonbidatu gehiago, agian gure herria batzutan ez dugu guztiz ezagutzen. Eta agian gure zatitxo ezberdin horiek ezagutu alizateko, jende edo gauza berri gehiago ekarriko nituzke. Ekarriko zenituzke gauzak.
Bai. Barakaldoko Eta pertsona. gauza. Adibidez? El que está silarriko. Nola ditzen duzue hori? No, a ber, Barakaldoko jendea. Herriko plazara sartzean, badago eskultura bat, Bizkaiko labegaraien inguruko movida, hori. Digo tipo bat biluzik, mailu Bai. batekin holan, Bai. eta inork ez daki nola deitzen den eskulturan izena. Eta bakoitzari... El pueblo llano, Ojo, nola deitzen diozue? a ver, hau agian moztu egin barra, baina el pollón. El pollón. Bai. Ba, eske Barakaldotik ez naiz asko pasatzen, Gurutxetakoa naiz, barkatu. Baina nola deitzen diozu? Barkatu, Bai, baina ez- Gurutzeta Barakaldo da. Hombre, momentuz... Hausaskea. Bueno, nola ditzen diozu? Ez diozu gaitzen? Ez? Claro, porque non geratzen No gara, transitan. non geratzen gara, en donde el tío nik entzun dut. El huevón, el tío del mazo, el tío en bolas, el pollón entzun dut baitan. Eta inork ez daki nola deitzen den eskultura hori. El ferrón. Eta ez dago izenik egia El da. ferrón. El ferrón? Me lo he inventado. Ah, joder, Javi. Baina me suena, ez dakit. El ferrón. Nola deitzen da? Alguien googleatu edo... Joan barzarete egun batean, kal elkarrizketarako kontuetan egiten duzuen jendea, joan eta begiratu galdetu. mesez. Informazioa behar dugu. Eta galdetu ea nola deitzen dioten. Eta galdetu, jendari nola deitzen dion. Bai. Benetan dinot, inork ez duela berdin deitzen. Osa, guzti dakigu, Hor dago hor dagoela, bere... Bueno, maiuarekin. potente Maiuarekin. maiorekin, bai. Zein maiu. Baina, bueno, hori, Bai. geodizketan ekarriko genuen gauza berriak edo ez, zeuk iraide ekarriko zenituzke gauza Bai, berriak. ez? Nik uste bai, etzai pixka bat aldatzeko gauzak edo berritzeko. Proposamenik. Ba ez dakit oraindik, Igual pentsatu beharra Bueno, zu dago. Filipinak ekarri dituz. Aite. Nahi dituzue? Pi! Pi. Markarik ez. Patrozinatu nahi ez baldin bagaituzu, Giratzi mengo telefonora ez, broma da. Bi lausei. Bilausei. Edo nire... Podcast. Niz ekarriko nuke... Zer ikusten nuke. Ni gustatuko litzaidake, eta nik ez dute egingo, ni botatzen dut. Baina etortzen zareten zuetakoren bat, hemen sartzen zareten peña hau, Bai. jolasen bat. Txus bat. Ni jolastu nahi dut. Jodazen bat. Bai, Bai, deia hona da, jolasen bat. Baina lan motzak eta harinak ez da? Hombre, claro, eta dinamika sortzen dutena. Hori Ez dugu, ona. ez dugu katan bat aterako eta etxeko Gustatzen jendeak ez du zait. ikusiko. Baina jolasak ekarri beharko zenituzkete. Zeuek. Geuri zenizkigukete. Eta kapitulo bakoitzean txiste berri bat. Bai! Nik ez dut beharrik ikusten hortan, Bueno, Txisteren bat, daukazu, zeuk? ez. Ointxo bertan ez. Nire hemerotekan ez daukat ez ez. Baina bai, jolasak bai. Ni nahi Venga, ditut jolasak. Vale. Orain daude pilo bat jolasak, zeuk TikTok saleak zaretela, Bai. nik ez dut dala begiratzen TikToka. Ez duzu bate ere ez begiratzen Hori, ja, TikToka? ez daukadalako. Ah, Bueno, Hori ja nik hitz ere egin utzi du. dut, Egia da, bai. Hori hitz egin du askotan. baina dure ez espaldi eta ez nahi zen medigasko. Eta ez Pasatzen, ara orduan ahaztu pasatzen. zait. Ez ara pasatzen. Eta ez duzu ez dituzu ikusten atalak, ikusten dudanez. Ikusten dituzu zeuen geure atalak? Gauza eta esango dizut. Ni hau gertatzen zait eta bueno, aktuatu dudanean oso gutxitan aktuatu dut edo publikoa aurrean hitz egin dut eta bideoak pasatzen dizkidatenean ezin ditut ikusi. Euskararen eguneko bideoak oraindik ez ditut ikusi. A ber, bif, bif ahora. Ez. Osa, ez dituzu ikusten, baina gero bai igotzen dituzula zeure saretara, zure gauzak, zeure bideito. Baina Igotzen dituzu hitz begiratu. egiten ez, hitz egiten ez. Ah, taka, txapa al pozo. Claro, hitz egiten ez dute zebesigo. Ez dituzu ikusten geure kapitulak? Bai. Ikusi bai. Gezu. Ni ateratzen naizenean nagozin. Ba, Eta ya está. asko ikusi dituzu. Plus amar. Benetan? Nire kostatzen zaiten. Zeko ikusten dituzu? Ba bai, eta gainera kapitulu bat ikusi genuen klasean. Jarri zuen nire euskarako irakasleak. Suertife. Eta? Ba, jo, ez erotza, ez? Klasekide guztiako, Hombre. euskarako irakaslea hor ere. Egin barko genuke, bigarren denboraldirako, zuzeneko bat, jendearekin.
Bai, ez da. ikastetxetan, institutoetan. Ez, hori ez. Hori ez, institutoetan Bueno, ez. Ez gara mugituko, ez duzu Ba. ikusten etxete, baina hay un despliegue de medios hau mugitzeko Espetakular. espetakular. Ni benetan egin nahiko nuke zuzeneko bat. Polita. Hemen edo beste leku batean, un poco más... Edo kalean, Badakaldoko jaietan, edo lako zeo zerrean. Edo, evento... Jente espazio publikoak erabiltzen ditugunean. Bai, egingo nuke. Ikusteko jendeak, la vergüenza que damos, realmente. Zea, montatuta dago, eta zuek ikusten duzue, ondo doala, baina hasi behar izan gara bi aldiz hau egiteko gaur. Eta gertatu izan zaigu, kapitulo bat zati handi bat grabatzea, moztu eta berriz hastea. Berriz guztie, bai. Baina bai, hori egingo nuke baita. Ni bi gauza proposatu ditut, ekartzeko. Eta nik, bakarra baina asko. Txisteena. Horran bi. Eta jendea ekartzen. Eta jende, baina ja ni esan dut baita, gonbidatuen hasieran. Baina bai, egingo nuke zuzeneko bat. Animatuko zinatekete? bai. Bai. Eta ikusiko zenuke? Hori beste gauza bada. Hori beste gauza. Ni bai ikusten ditut gure kapitulo guztiak, nire kapitulo guztiak. Egozentrika. Bai. Gero, geritza egiten duzu peio reparaziburuz. Bai, eske berdinak gara. Inbidia zikina daukat. Hori, inbidia zikina. Ez da zanoa, zikina. Inbidia zikina. Baina bai, ni ikusten ditut YouTubeen. Spotify nez. Hombre, Spotify nezin duzu ikusi. Bai. Ikusi Bai, atara entzun. Ba, ikusgarri daude, bai, bideo. Bai. Ez dakit, niri gartzen zaizkit orain, bai. Bideoak, nik biz bai entzun ditut, eta ez eskit bideoak agertzen. Ba, nik adibidez Spotify bez daukat, osea, ez nago alde, azkenean boikota egin behar da Palestinan gertatzen ari denarekin eta hori denarekin, Nik badaukat musikak gainepi pasatzen ordan. Baina daude beste irten bide batzuk. Nahiara, baina ez proposatu ditut izan ditu ezagutzen, noiz, bai. Ni erabiltzen dut orain, ez dut patrozinatu nahi beste bat. Baina beste bat erabiltzen duzu. Gero, kameraz kanpo zaten dizut. Vale. Badaudela ondok eta aukera onak. Ados. Badago aukera bat, duela oso gutxi atera dena, eta da, hori, palestinari eta, zapalkuntzari jasateko aplikazio bat. Apertzia. Bai, eta doan da, ez dauka, suskripziorik ez, iragarkirik ez ezer. Eta nola ordaintzen dituzte artistak? Nahi baduzu, dagoa atal bat. Tipo donazioak egiteko? Bai. Oh. Eta oso ongi dago, Gero eta artista gehiago sartzen ari dira, baina ere artista txikiei bosgorailu bat emateko ere bada. Artista txikiei? Bai. Eta hasi niz erabiltzen aplikazioa eta deskubritu ditu talde batzuk oso ongi daudera, A ber, ez. Nire gertatzen zait, abuela. Nekatuta nagoela pizka bat, el discurso de aukera ona da zuretzako, eskaparate bat izango da, unete a la causa. Nekatuta nago horretaz. Eta ez dinot, ondo gaizki dagoenik iniziatiba, alde nago horrekin. Baina, jendeak ez dituen beste diru laguntzarik ematen. Eta hori horrela da. Bueno, eta artistei ordaindu behar zaie. Denetarik dago munduan orduan. Zuke eskaintzen diezu? Ez. Claro, nos ha jodido. Barkatu, gaur pizko bat. Entre el pollón. Inoiz baino heterosexualagoa. Zurra da. Hormonak hemen. Hormonak. Baina, hilduzu? Ez du hil. Nahiara ez ikusi kapitulo hau. Mesedez. Ez. Utzi esue, oza... Mendik endo nahi noel, bai agazerik ez. Jan nahi duzu be? Orain ez. Utzi esue mendik ezen. Bueno, kasu kokoteraino gaur, Osa, azik berri gara bigarren denboraldi eta ez dakit ni bukatuko doan, Zeuekin hemen alboan. Gauza serio batekin ani nintzen. A ber, esan. Artisten ordainketaren kontua eta ikusgarritasun hori eta... Spotifyren kontua, vale, una mierda que te cagas eta oso gurtzi ordaintzen zaie artistei. Baina...
Eske, ez entzutea musika eta ez ordaintzea ezer, eta artistak ez jasotzea ezerrez, Bai. ez nago Jo. ados. Ni zurekin ados nago. Egiten, zuk ez, baina musikatik musika egiten dute jendea kontsumitzeko eta hortik bizi ahal izateko. Orduan, bizi ahal izateko hori ez badiegu edo plataformak horrek ez badio ematen, un poco trabajo en vano, no? Nik uste. Eta etikaren kontu, Bai, bai. horrelako gauzak. Igual empatizatu beharko genuke gehiago denok ni barne, ez gara egiten, baina bueno, igual hasiko naiz. Retratada. Baina, badaude beste aplikazio batzuk ordaindu egiten dizkietenak artistei, eta badaude batzuk ondo ordainduan daudenak. Gero komentatzen dizkizuet. Ados. Gero komentatzen dizkizuet. Ta ez dakit gehiagorik daukagun komentatzeko, bigarren denboraldion inguruan... Logotsu gatozela badakigu. Bai, Eta Orduan- divertitzeko prest. dibertitzeko prest. Hori ikusi beharko dut. Ari atera ditugun gauzak, gaur. Ez duzu errek ikusi. Ez. Ez dakizuen norden txer. Ez. Eta ya está. Batu da. Nahiko kaltegarria iruditzen zait. Tampoco patatu. Gero jarriko dugu, ez dut jarri musika orain, ze copyrightaren kontua, eta no quiero meterme, baina gero jarritzen dizuet, ezagutzen zuen baten bat seguro. Nik uste baietz, eta nik ez dut ezagutuko izenaz, baina Eta aurpegeaz seguro, seguro. seguro. Bueno, So. ni niretan nago, baina bueno. Txer aurpegi bera dauka duela 20 urte. Bakuntzazko dauzkak. Ez muy... Txiste, broma da. Hori daukagu argi, bukatzera goaz, Bai. komentatzeko zerbait, Jon Ez. Aurretik, eta jolasak ekarri baritu zuela. Hori ere argi geratu da dira. Apuntatu eta guk apuntatuko dugu hori eta etxean edo, pantailaren bestaldean daudenak ere apuntatu eta ea zuek lakizuen norden txer, esan duzu txer. Daukat sticker bat bidaliko dizuena da taldetik, Bale. da txerren aurpegia jartzen du. No puede txer. Buenísimo, mia. Eta gero esaten diazu ni txisteena. Ez que ez duzu ezagutzen txer. Bueno, zuek Ikusi beharko dugu. umore hona daukazuela, jarri ea txer norden lakizuen. Eta errek bi ea den lehenengo baino hobeagoa, jakin nahi dugu ere bai. Zuen iritza jakin nahi dugu, gure... Esan duen guztiari buruz. Bai, denboraldi honetan ere gure helburua da zeuek parte hartzailego egotea gurekin, Hori da. sare sozialen bidez, edo YouTubeen komentatu. Edo kaletan gero kostatzen zaigula pilo bat jende aurkitzea. Bai, horrelakoetan komentatu, jakin nahi dugu. Eta norbait nahi baduzue gu gonbidatzea hemen, Peio Reparaz ez, nahikoa da. Eta Carlos Sobera ere ez. Ez daki euskaraz, Carlosek. Behar dugu pertsona euskaldun bat, barakaldokoa, bai. eta... Oie, Ditxaratxero. ditxaratzero. Igual egunen batean sosketaren bat, osake... Bueno. Karriki dut ez duzu gauzak orduan, sosketatzeko? Iraideren Filipinak sosketatuko ditugu. Eta espero dugu bai bilbide ona izatea, eta harrera ona izatea lehenengo denboraldia, baina askoz harrera hobeagoa, ona eta are gehiago. Bai. Eta besterik gabe, agurtzera goaz. Aio! Agur!